Euskal jendarteak behin eta berri zadierazi du presoak Euskal Herrian nahi dituela. Presoi eskubideak urratzea salatzen duela. Eskubide guztiak errespetatzea nahi duela eta auzia konpontzea nahi duela. Borondate hau argi eta garbi adierazi dute Euskal Herriko emakume eta gizonek, zaharrek eta gazteek, behin eta berriro. Horregatik gaur gure atxekimendua adierazi nahi diogu sare ekimenak deitu duen manifestazioari eta gure babes osoa eskaini gure herritarren gehiengo zabal batek defendatzen duen aldarrikapenari. Hiendarteko sektore eta arlo guztiok dugu herri eskaera eta aldarrikapen hori bideratzeko erantzukizuna. Eskaera gure egiteko ardura. Baita erakundeek ere. Horrexegatik, bultzada sozialarekin batera, ekimen politiko eta instituzionalaren bitartez ere, indarra egin behar dugu etorkizun urbilean sakabanaketa eta eta urruntzea eteteko eta presoak Euskal Herriratzeko. Gaixorik dauden presoak berehala askatzeko, bakardade eta isolamendu neurriak eteteko. Funtzean, presoen eskubide urrak eta guztiak bertan behera uzteko. Eta horretarako adostasun sozialak, adostasun politikoak eta instituzionalak ere bilakatu behar dira. Eta pentsatzen dugu gainera, baldintzak badaudela horretarako. Presoen borondatea ere adierazi da. Kolektiboak abiatu duen eztabaidak erakusten du presoen prestutasuna gatazkaren konponbidean eta normalizazioan aktiboak izateko. Baina horren aurrean eta kontrastean, gobernu espainolak eta frantsesak darabilten posizio makurra aurrez aurre dugu. Kartzela politika inolako urratsik ematearen kontra, ikuspegi humanitariotik ere inolako konponbideak ez ezatuz. Presoak objetu gisa tratatuak izan dira iraganean eta oraindik ere horrela gertatzen da. Estatuetako interesen, maniobra politikoen, beste batzuen ganera giteko gatibu politiko gisa eta horretarako beren oinarrizko eskubideak urratzen dizkiete behin eta berriro ere. Bada garaia presoak subjetu bezala astea tratatzen. Eta zer da subjetu? Ba pertsonak bezala tratatzen astea. Eskubideen subjetu dira. Babestu beharreko eskubideen subjetu dira. Eta egia da, gobernuek dute giltza presoen egoera hobetzeko. Baina giltza hori ezpaduta erabili nahi, guk bultzatuko dugu. Palanka egingo dugu. Emaidazue euste puntu bat eta mundua mugituko dut. Arkimidesek esan omen zuen. Herri hau, bere gizon emakumeak, bere erakundeak, bere eragile politiko eta sozialak palanka egingo dugu eta mundua mugitu egingo da. Eta horregatik guztiagatik salaketa egin nahi dugu. Gaixo larriak dituzten presoak espetxean mantentzea salatzen dugu. Presoak isolatzea eta bakarradera kondenatzea eta erritik urruntzea salatzen dugu. Bere gizigor gehiena bete duten presoak espetxean jarraitzea ere salatzen dugu. Familiak amaigabeko bidaiatan bizitza arriskuan jarri behar izatea ere salatzen dugu. Eskubidea dena errespetatzeko bestelako baldintzak jartzea salatzen dugu. Eta salaketa hau biderkatzeko eta ere mugusti eta era eramateko dei bat luzatzen diogu euskal gizarteari larun batean bilboko kaleak betetzeko. Etorkizunak bakean, askatasunean eta justizian izan behar dituzuta zutabe nagusiak. Eta horretarako presoen eskubideak errespetatzea eta salbuespenezko espetxe politika kurudelari amaiera ematea ere ezinbesteko urratsa da. Premiazko urratsa da.